Arratsaldeon. Zer mozate ongi? Denak itxian. Pentsatu dugu, jake igandea zen, eta guain igandetan Aizterrazuko erromeririk ez dugun, idea politia izaten altzela, Aizterrazuko erromeren ordez, benpin itxetikan saiakera txau egitea. Itxetikera animatzen zaten dantza pixko bat egitera. Goxo dantzatzeko.
Esterazu zuzenian, eta, bueno, hortziralian solastu ginen Esterazuko Juan Marikin, eta daukagu zuek denantzako bere partetikan mezu bat. Lehenengo eta behin, goraintziak denari, nahi zizuen erran, Esterazuko erromeria, egun batetik bestera papatean gelditu zela virus hau dela eta. Binon, berak erraiten zigun, favorez denari erraiteko, hauak hautzekin, Esterazu berriz horregonen dela, ez atzentzeko, ez ahazteko Esterazuko erromeriaz, eta hau pasatzen denean, berriz ere ikusi nahi zaituztela denak Esterazu. Bueno, suelto batzuk, dantzan hasteko. Venga, animo!
Segi, segi! Eba! Aizterrazu aian dagoela, Handatza auzoan, eta igandero arratsaldetan 6:30 9:30 erromeria egiten dela. Igandero trikitilari bikote ezberdinak, hirukoteak, taldeak, eta aukera polita dela antxe erromeriaz gozatzeko, dantza egiteko, eta baldin bada norbait ezagutzen ez duna, guk hemendikan gure partetik garreten zaituztegu merezi dula, behin joan eta ezagutzea, igandero daukazuela aukera hori. Eba! Zure hartzen, eusko pozaiten maitea, zindotzeko dan
Sumatzen dugu zen eskite soinuta dela.
espero dugu etxean dantza pixko den izanen duzuela, ez? Bueno, barkamena Instagram kontun zeudenari, ze ez du lortu martxan jartzia, saiatuko gara baino ondotik hor zerbait jartzen. Guretzat lehenengo aldia zen, eta bueno, denak ikasten dugu lehenengo alditik. Eskerrik asko haunitz egon duzareten guztiari, gero dudik gabe komentario guztiak irakorrituko dugula, eta hitz eskertu gaude gurekin bat egin zuelako. Eta, bueno, aiztin espazineten, aipatuko dugu Juan Marin partetik, denari goraintzik, gure partetik ere bai, zaindu, eta guain denak txalo itera. Eta azkeneko kalezira. Arte, aio! Eskertan muixo handi bat eta anima haunitz denari. Zaindu, aio!